Azken bide moraldisak oso onak izan dira Aratz Ormaetxea pilotari izandako. Hainbat txapelketa irabazi ditu. Hala ere, Arantza Gazia geratu zaio aurtengo herriartekoarekin. Aratz Ormaetxea, Zaldeon. Zaldeon. Eskerrik asko, gure gonbidapena onartzearren. Bai. Pasaudia ja egun batzuk, herriarteko finaletik, finala jokatu da, errani da txapeldun, baina badakit gogorra izan zala final hortan ez egotia. Bai, egitxeran da golpe oso gogorra ginoan, adunatik, eta hondikan huelta eman ezinik, baina bueno, jarraitxu inbiat, ez dago besteik. Zuek ikusten zemin zeuen buruan finalian? Bai, hemen bita bat irazik joanean ja esperantzak ja gehiago ziren, baina basekibun alata bezaila zuko gula, gaina frontoiz berdina izan da, eta hango herri dana gainean eukita, baina nahizta esperantza duki, azkenean golpiaran ginoan etxera. Oindala 2 urte be, egoera berdinean geratu zen Bergara. Hau da, hor zauzai, baina azken pauso hori, zaien abe hori da, ez? Bai, oindala 2 urte semifinaletan galdu ginoan, han nik ez nan jokatu semifinala, lesionutan egualako, baina bai, aurra de golpe gorra izan zen, baina aurtengoa gehiago izan da. Etorriko da, 3. aukera bat? Espero egun, baiet. Saiatuko segitzuko entrenatzen hortarako eta ikusiko, Zertako berezia herriartekoak? Azkenean herri oso baten bultza sentitzo dozu, eta zelagu danok lagunagan jokatzen dugunak, afari eta bazkaritxak izaitu gunean, eta azkenean danok kriston barriak, eta azkenean talde bat danok batera gare, eta kriston ondo pasatzen dugu. Eta herri bat ordezkatzen duzu, Bai, ez da? hori, azkenean herri baten izenian jolaztia presinua da, baina azkenean oso politxa, oso politxa jaun guri. Bergara arrasaitugu, Bergaran hasi zitzen pelotan, komentatu zazu, amari eta aiaiari esker? Bai, hori, azkenean familia hortat egitatu gehiago pelotan saletasuna. Lehenengo amak esatezostan apuntatzeko, lagunak beha apuntota zerela eta aitzitxak inbe txikitatik jolasten tola eta bai, erengaitxik nintzen pelotan. Baina, gaur egun, ez tozu hemen entrenatzen, Lazkaon entrenatzen zara, ze hemen zure adineko pelotaririk, edo zure mailako pelotaririk, ez da, hori ja kadete 2. mailan pasau zen? Bai, hori da. Azkenean, kadete 2. mailan ja entrenamendu aldetik eta hola ikusten nintzen ez dakit, nitzela asetzen entrenamendu horrekin edo, eta kanpora junitzen azkenean entrenamendu maila hobeaten bila, nire niveleko jendiakin edo entrenatzeko, eta bai, Lazkaon oso gustora, eta azkenean pauso bat gora indot eta gustora horrekin. Hartu beharreko erabakisa, damutzen etzarena. Ez. Niundik inora bez. Eta hartu beharrekoa gainera, ez? Bai, nik uste azkenean aurrera segitzean ebanean eta nivela igotzia, erabaki hori hartu behanean bai, eta posik, eta harro. Egisa da gero, atzera begiratuta, 2025 ona izan zen, 2026 be ona izaten diardu, horrek erakusten dau, Lazkaon maila bat gora inozula, eta hori gero ja frontoietan ikusten da. Bai, azkenean Bergaran base oso on bate lortu neban, eta Lazkaokoek entramendu ja 3. urtia, eta ja entramendu horrekin eta maila asko igotela esango neban. Eta bai, azkenengo 2 urtiak goraka potente bat indotela esango neban, eta bai, txapelketetan eta be ondo, eta posik. Txapelketa mordoska bat irabazi dituzu, Oñati, Getaria, Laudio, Irurtzun. Bateren bat dagotzu guztoko horretatik, dana pentsauta moduan fanzan, ze ez da oso ohikua hainbeste txapelketa erabaztia 2 urtez jarraizean. Bai, nik esango nan, igual espezialena edo importantiena Laudioko izan zela. Azkenean izan zen lehenengo irabazinoan txapelketa pribau bat, eta azkenean horrek zabaltzen dutzu bat pila bat. Urrengo txapelketetara eta deitzeko eta holan, eta bai, hori izango nan importantiena, baina gero danak die oso garrantzitsuak aurrera segitzeko eta pausuak gora emateko. Txapelketa pribatu aipatu dezazu, zer esan gura da horrek? Azkenean dare federazioak ematen daren txapelketak eta ez die pribatuak. Pribatuak die antolatzaileak deitzen dute berak nahi duten jokatzean daben pelotarixei, eta bikotiaketan erako osatzen dabe. Eta horrek di azkenean prestigio edo importantzia gehien emate jakuenei, nahiz eta Gipuzkoako eta be importantzia dian. Irabazi dozuenen artean, aurten, hemen, etxekua, hori polilla izango zen, ez? Bergara irabaztia. Oso bolitxa. Azkenean Bergarako jaixetako astelenian izan zen finala,
eta lagun danak, familia, kriston ambientia eta eharra izan zen hori, oso garrantzitsua gai. Claro, panorama eta perspektiba horren aurrian, norbera zela aurte dena kantxara. Presinua... Urduri, bai. nervioso... Hasieran presinua, nik izango nahan sobre todo presinua iraztiana. Hemen zokozun laguna gaina txapelketatik lehenengo bi partiduak nahiko errexi gazitza gentozen, eta bai, urduri eta hola iraztian egin joan, eta ondo hasi ginen, eta gero pixka komplikako, baina azkenean eta oso lasaitasuna zurreto, eta oso posik bai. Bai, posi norberagatik eta hor armaietan negozian da horrengatik, ezta? Azkenean gu baino gehiago sufritzen da, familiak batez be, eta bai, oso harra. Bai. Ze amagatik datorkizu pelota zaletasuna, baina aita sufriduko dau. Bai, aita azkenean entrenamendutara eta danetara berak laguntzen doza eta bai, asko sufritzen da eta oso eskertuta, ere. Txoferra da. Bai, hori da, oingoz bai. Eta eskerrak, ezta? Bai, bere gaitxik ezin izango neban nagoin, eta ama behai, apai osastarako, eta bai, ere gaitxik nintzen ondikan ebenengo. Nolako pilotarixa da Arratz Ormaetxea? Esango neban nahiko nerviosua, ze azkenean Eta hori hona da? Ondo kudatzen mozu bai. Bale. Batzutan ondo kudatzen denean, azkenean nervioso horrekin pelotia bat iritetzen da eta hori, izango neban eskuma potentia dukan pelotari bat, eskerrakin gero eta beto nabilena, eta hori. Ondo kudatzen denean, notatzen da. Atzelarixa. Bai, atzelarixa. Hasieratik? Ez, hasieran kaete lehenengo urteraino aurrelari. Eta gero batzuk esate zosten Ander Etxanit adibidez, eta Suaruzeko Aitor Atxotegi bai esate zosten atzetik ondingo nebala, ikuste zosten eskumakin eman itxen altzala, ez dakixe, eta esan edan. Hasieran pikatzen nintzen pila bat, esaten edan, ni aurrelari gustora, eta gero esan edan, probaukot, eta toko jaten probatzia hemen Debarroko txapelketan, eta irasi, finala galdun gino, baina ikusi nintzen ondo, ez dakit, gero herri artekoan be atzelari eta ondo. Eta horrela erakinean, pausua itxea eta posik. Eta? Egitxeran da... Zuzebo erosuen nun? Bai, oina atzelari. Atzetik, bai. Gainera emaitza aldetik eta ontxe asko sobeto atzetik eta bai, oso posik atzetik. Enda izai arrependitzen. Tokauleke norbera atzelari izatia eta txapelketaren batia, batez ere pribatuak edo herri artekoan edo aurrelari falta eta postuak trukatzia? Pribatuetan zure postuan jokatzen duzu. Eta bai, adibidez herri artekoan oindala aurrek urtean, aurrelari jokatzen ibili nintzen, ez oindala bi, aurrelari jokatzen ibili nintzen, eta bai, tokatzen bada ez dagoela beste atzelaririk edo, ni dispuesto nago ondikan aurrian jokatzeko. Ez tozu galdu ondikan orduan hasierako... Baina, diferentia da, ulertzen da. Bai, oso ezberdina da. Bale, hanka askarrak euki behar dituzue bisok, baina... Bai, teknikoki bat ez be. Aurrian dan askoz askarrau gertatzen da, eta azkenean teknikoki be zaila, nik izango nean zaila hoala tantuak eta bukatzeko hori. Baina atzetik be indarra bia bat ez be hanketan eta bai, ontxe atzetik hobeto. Oindala urte batzuk erabaki zeben, hemendik ja salto kalidade maila gehiago lortzeko Lazkaorako bidea hartu behar zinuela. Hortik gora, hurrengoa zer da? Profesionala izatia? Hori amets bada. Ondikan ni gustora nabil, hemen afizion hauetan eta badakit hemen jarraitzuko dela. Eta hori, oin lanian segitzea tokatzen da entrenatzen, eta txapelketetan oin arte esela alik eta urrunen ailegatzen, eta hori, nire parte dagoena ditzen, dala entrenatzea eta holan segitzea. Erantzun hori berori izan ozan oindala 3 urte Ander Muruak, eta gero profesional izatera paso zan gemena 2 urte zanotzan, zuk ez zeukan asmorik, baina behitu. Asmoa ez, baina, ametsa txikitatik daukogu hori. Eta azkenean hortarako entrenatzen dugu egunero, hortarako eta disfrutatzeko. Eta heltzen bada, txoratzen. Hemen errexean be badakotzu beste erreferente bat. Bai, txikitatik. Eskerra. Bai, berai jarraitzen txikitatik. Eta bai, erreferente garbi bada. Eta Duran kontrako herri arteko txapelketako partidutan, hor armaietan egon zen. Bai. Seguruenik konturatuko zitzien, zuarte? Bai, ikusi nahi. Bera nervioso emozan, seguro. Pilota eta ikasketak bateratzen dituzu, ulertzen dut. Bai. Pilotatik bizitzia... Ez. Hori azkenean ikasketak nabil tafit ditzen,
kirolan inguruan, eta ba, hori, goizetan hori ikasten dut, eta atzaldetan tokatzen denean entrenau. Bai. Eta izialdixan, ze, klaro, pilotarixak ez dira futbolarixak moan, dako ja partiduak asteburu, astian zehar, zuek egiten dituzue, izan leke astian zehar, asteburutan, abuztuan, uztailean, abenduan. Ez dago geldiuneik, azkenean, astian be 3-4 partido jokatzea be tokatzen da, eta bai, izialdixan lagunekin egotia, o deskantzatzea batez, gutxi deskantzatzen dugu, eta hori itxoten azkenean, bai. Eskuetatik sufritzen duzu? Bueno, gehiago gazetan sufridu gehiago. Azken aldixan oso gustora nabil eskutatik, material berri bat arabe oin be, eta horrekin oso gustora. Eta bai, ez nago kejatzeko ontxe bertan. Material berri dinozu babesteko, eskua babesteko? Gel bat etara dabe, eskuan jartzo zula, biguna, eta... Eta ez da utien minik? Bueno, oingo ez bitatez. Ez bake gauko ez, ondo gustora. Oportara, nun batxera zoiaz, badakotzu oporrik? Aurten egizan da bergan gelditzen daiz. Abuztuan Antiguan jokatzeko deitzu gozte, eta abuztuan jokatzen den txapelketa bat, eta familia kanpora joango, baina aurten hemen gelditzea tokatzen da. Bueno, azkeneko 2 urtietan daroiasun ibilbideakin, auskalo? Bai, azkenengo oporretan egizan da, azkenengo irtan ju naiz. Abuztuan nola berez ez neukan txapelketa, baina aurten ja beste nivel baten taulan, eta ja tokau jat. Ja, bueno, hobeto. Bueno, gu adia dengo garaz, igual Antigukoa irabaztea betokatzen da. Hori gauza zaila, gauza ondixak, baina bueno, horre onda ja, bakiu aukerako darela, así que tope. Guk gure agendan apunto dugu. Aratz, eskerrik asko. Bai, segi egurria. Eskerrik asko zuei.